Gernika Lumoko udalaren datuen arabera, 333 postu izango dira urten, urriko azken astelenean, gaztaren postuak 52, artisautzarenak 50, hortuarienak 55, txakoli postuak 19, ogia eta euskal pastelari daokionez 52, kontserbetan 13 postu, nekazal makinerian 16, frutetan 4 postu, estiaren kasuan beste 4, 6 sagardo postu, erroskiletan 5, esnekietan 4, pateetan 7 eta beste 16 eta bertan danetarikoa. Udalak 80.000 lagunetik gora espero ditu, ia eguraldiak laguntzen duen, printzipioz, euria egin lezake. Hoi bezala, gazta, esti, txakoli, landare, fruta eta hortuari lehiaketa izango da, jaialai pelotalekuan zestapunta finala eta gazta honenaren aukeraketan jatetxe ezagunetako adituak ibiliko dira nor baino nor. 12etan gainera bertsolariak izango dira Merkurio aurrean, Andoni Egaña, Sebastian Lizaso eta Oiana Iguaran. Eta ordu bat erdietan azokako lehiaketako sari banatzea eta ostean badakizue momenturik unkigarrienetakoa gaztaren enkantea. Trafikoari daukionez, ostiraleko iluntzeko 8etan hasita, Adolfo Urioste, San Juan, Artekale eta Juan Kaltzada kaleak itxita egongo dira, eta asteartean ere itxita egongo dira kale hauek garbiketa lanak direla eta.